EH Bildu. Bueno, egun on danoi, eta eskerrik asko gaurko prentsaurrekora etortziarren. Gaurko prentsaurrekoan helburua izango litzake Ibarko EH Bildutikan gure irixan bidegorri bat behar dugula azpimarratzia, eta hurrengo egun eta astietan emango ditugun pausuen berri zuei ematea, ez? Legealdi hasieratikan Ibarko EH Bilduk argi eta garbi izan dau gure herrixadakan behar nagusietako bat dala maltza eta zitain lotuko dituen bidegorrisa, eta horregaitxikan Foru Aldunditikan gure herrira etorri diran ordezkarixak edo Foru Aldundiko ordezkarixak gure herrira etorri diran bakoitzean azpimarratu nahi izan diegu beraiei gai honek guretzat daukan garrantzia, ez? Alde batetikan Larraitz Ugarte diputatuarekin egon gara, eta helarazi diogu gure kezka, eta Martin Garitano berari be eskutitz batei bidali genion gai honekin lotuta, ez? Gure herrixa ondo ezautzen dugu, eta badakigu bailara baten sartuta gauzela, eta gaur egunean bai pasia bat emateko edo kirola egiteko nahiko egoera prekarioan egote gara, ez? Hartu behar esaten dugu kotxia, bai Aixolako presara edo Arratera juteko, eta suerte hori ez dakenak variante ondotikan oinesian edo korrika ibili behar izate gara. Eta egiza esan, bi aukerak ere ez dira oso gomendagarrizak, ez? Orduan gure ustez, momentua da ja bi erakundeen aldetikan, bai Foru Aldundikan eta bai Ibarko udaletxetikan gai hau serioski hartu, adarretatik hartu, eta irtenbide bat lehenbailen planteatzen. Egoera dela ikusita, Batzar Nagusietatikan jaso berri dugu Gipuzkoako bizikleta bideen lurraldearen arloko plana, hau da aurreko legealdian PNV bultzatu zuen plan bat, eta orain gaur eguneko Foru Aldundiak eutsi diona, eta ikusten dugu nola Ego Bailara edo deitzen dioten tramoa, hau da zitain eta maltza arteko tramoa hau bigarren lau urtekoan usten dutela, ez? Lehengo planean ere, PNV-en planean ere, bigarrengo lau urtekoan zeuan, eta orain ere hor lagatzen dute. Gure ustez hau akatz bat da, gure ustez Eibarrek behar dau bidegorri hau, eta eskaria luzatuko diogu Foru Aldundiari pasa dezan lehengo lau urtekora eta lehenbailen bidegorri hau osatu dezan, ez? Bestalde, bidegorriaren tramo urbanoa edo udalaren eskumena da, azitainetik hiri barrura datorren tramoa udal eskumena da, eta PSeren gobernuaren aldetikan ikusten dugun jarrera da gaia atzeratzearena, ez? Beraien ikuspegitikan biderik onena izango litzake behin trenaren gaineko oinezkoen pasabidea estali ondoren, bertatikan jutia bidegorrisa, egisa da, DBGesak bere garaizan zebala beste proposamen bat, aprobetxatuz oinarte trenaren gainetik handaone pasabidea, baina gero herri barrutikan sartuta, eta gure ustez biderik errealistena edo izango litzake DBGesa planteatzen dut dabe proposamen hau, ez? Ikusten dugu azkenean trenaren gainetiko pasabide hori etorkizun luze baten eitzen bada, mendikan urte askotara egingo dala. Orduan ikusita pizkazienan egoera hau, bi gauza eitzia planteatzen dugu. Alde batetikan Gipuzkoako bizikleta bideen lurraldearen arloko planari alegazioak aurkeztuko dizkiogu, eta bertan azpimarratuko dugu, eskatuko dugu, eskaria egingo dugu, bigarren lau urtekotikan lehengo lau urtekora pasatzia bidegorri zati hau, eta beste alde batetikan Ibarko udaletxean mozio bat aurkeztu berri dugu, apirileko plenoan gai hau
lantzeko, ez? Eta mozio horretan agertzen den eskaria da, bai alde batetik foru aldundiari plan hau aldatu eta lehenbailen egin dezan bidegorri zati hau, eta baita ere udalari lehenbailen hartu dezan erabakia edo trenaren gainetik edo hiri barrutikan, baina bidegorri hau lehenbailen martxan jar dezala, ez? Eta espero daigun gure proposamenak onartuak izatea bai foru aldundian eta bai Eibarko udalian, eta horren alde lana ingo dugula.